Goiener elkarteak duela 3 urteia antolatu nahi zuen olako martxa bat, martxa hau da energia berriztagarrien proiektuak ezagutzera emateko, energia berriztagarrien proiektu txikiak, herritik sortu diran proiektuak, eta pixka bazan gure bazkide eta bolondresei aukera eskaintzea horrelako proiektuak ikustea eta ezagutzea. Bide batez baita ere proiektu txikitzaileek edo sortu dan energia berriztagarrien inguruko buma inguruan ere eztabaida nahi dugu pixka bat azaleratu, eta hori da pixka bat daukagun plana 5 egun hauetan. Eguna oso beroa, atzoko ere oso beroa izan zen, gaina Iruñetik abitu ginean eta ibili ginean Arazuri eta Iruñeko geltokian ere bigi geldialdi egin genuen, orduan arratsaldez iritsi ginean nahiko bero juntzan eguna, eta gaur goiza ere oso bero zegonez, larrialdia emana dago, eta orduan erabaki dugu goizago abitzea, eta gaur iritsi gea oraintxe bertan Lerina, eta hemendikan bagoaz Sartaguda eta Lodosara. 35 txirrindularientzako pentsatua daukagu martxa, ze hortikan gora ja pixkat komplikatzen da, bai jende gehiago dalako bazkaltzen eta afaltzen emateko, eta baita ere errepidean ibiltzeko 50 txirrindularitik gora arazo bat suposatzen du administratiboek ere. Atzo bagenuen hitzaldi bat Afailan, Sustrai erakuntzarekin etorri zen Martin Zelaia, Nafarroako berriztagarrien buman inguruan hizketan aritu zen, eta gero baita ere Maurizio Olitek aurkeztu zigun berdesia proiektua Afaila inguruan, dena berdetzeko asmoa duen proiektu oso ederra. Denok argi dugu berriztagarrietara jauzi egin behar dugula, baina kontua da nola egin behar dugun jauzi hori. Ze orain badirudia denak berriztagarrien alde badaudela, duela 10 urte hori ez egon, enpresa handiek horren alde ez zuten egiten, bere zentral nuklear eta ikatzezkoekin jarraitzen zuten, orain ja badirudi urrats hori emana dagoela, baina nola eman behar dugun, eta era ordenatuan ematen ez badugu, ze albokalte izan ditzaken pixkat eztabaida horiek herri nahi dugu.